Prekarietatea deitzen da, prekarietatea deitzen da. Lan ustel, azterketa bizitza hipoteka, hori da eskaintzen duzuena, eskubideen trafikantea, hori da zaretena. Lan ustel, azterketa bizitza hipoteka, hori da eskaintzen duzuena, eskubideen trafikantea, hori da zaretena, hori da zaretena, hori da zaretena. Funtsezko behar izan zapalduak, amets lokartuak, bananduak, apurtuak, zuen hormigoizko bihotzengatik. Eta bitartean milatze utz bizitzaz betetzeaz, desiatzen ilusioz bustitzeko gertu. Lan ustel, bazterketa bizitza hipotekan, hori da eskaintzen duzuena, eskubideen trafikanteak, hori da zaretena. Lan ustel, bazterketa bizitza hipotekan, hori da eskaintzen duzuena, eskubideen trafikanteak, hori da zaretena, hori da zaretena, hori da zaretena. Gorrotoaren lapikua beterik dugu, horregaitik borrokak ez duetenik hori seguru. Ez lau baizik eta milaka buru, egunero ari dira lanean askatasun helburu. Ta obero ostiok bat ez ditugu nahi zuen gezurrak, ez ditugu nahi zuen jokoak, ez behin da berriz ez. Eskubideen trafikanteekin bukatzeko presto gaude, presto gaude. Lan ustel, bazterketa bizitza hipotekan, hori da eskaintzen duzuena, eskubideen trafikanteak, hori da zaretena. Lan ustel, bazterketa bizitza hipotekan, hori da eskaintzen duzuena, eskubideen trafikanteak, hori da zaretena, Hori da zaretena, hori da zaretena, hori da, hori da. hori da zaretena, hori da zaretena, Hori da zaretena, hori da zaretena, hori da zaretena. eskubideen trafikanteak.